Aurreko astean zinean egon eta gero, gaur gure atxuak akademia batera joan dira ingelesa ikasteko asmo. Ez ote da hau gutzako zailegia izango. Joaketiek, Dondinuxo sermoiak ezalgen joan latri zentzuten. bai, baina gauza bat entzutea den, eta bestian tametu. Guapo, Isabel segundan semi ematen, belarri xapaloekin. Good morning. Good morning. Gukina da. Hola, hai. Hi. Hai, nola hai. Obligaz ez da nikola. Ongi toi, bi oi. Zer borrek hauan, patata berua jandula ematen. Izan, honek ondo autozagun inglesez. Pregunta yourself. Zera inglez. Pasen baitxoden, baina zineu zehar, ometu beharra, Ez neska, nire hiluak jantzian, txikli hau asatzeko da, inekin bukatzeko intrustik. Nola in. Baipa, por ejemplo, txakurra esateko, txakurren, da hola erza, Okay, ladies. Esto, yo querer saber nola esaten da ebakila. Ebakin. Sorry, gaudezkinak. Zorria ez, baina zitzanko erabiltzen. Kaspakan? Can I help you? Kalma, nire kamakin sartuan lauan. Baina zer ustau, English bit English onak. Shut up, please. Xarrak pix? Aipalden, xarrak pixatea bian iratxin. Falta de respeto. Any problem? Problema zi. Gu joan, lotzagadin. Nola moldatuko dira gure atxuak ingelesik gabe? Aizak, lehen eharraki moldatu gaiuk bat eben, txotxolo. Bale. Datorren astean ez galdu What's the Mind.